urte luzeak dira, krisiaren barne, 6 urte terdi, segun ikusten garen kontetan, 2007 erdian izan zen gutxi gora leherketa. Sakoneko arazoak ondino konpondu barik dagoz, arazo strukturalak bardintzua dagoz ondino, eta arrisku orokor nabariak zabaldu ziren orduan eta zabali dagoz ondino. Alde batetik, ondamendi ekonomiko orokor bat gertatu leike mendebaldean, mendebalde osoan, herrialde emergenteen aurreko behin betiko gainbera, horretaz hitz egingo dugu astiroago, Euragunearen Parisko apurketa, herrialde zentral eta periferikoen artean, eta apurketa hori ez badak gertatzen, baina ekonomikoki badakiko Europa zatitzen ari dela. Eta horren ondorio politikoa zintzuk izango diren, baina apurketa ekonomiko hori gertatzen ari da. Eta azkenik baita ere, horretaz ez gara lusatuko, baina gatazka beliko. Sirian inguruan gertatuko horrekin ikusi dugunez, arrisku hori mai gainean egon dela, eta ondino egonek. Eta krisiarekin zuzenki lotuta dut. Bueno, kontestu horretan, zintzuk dira Euskal Herriaren berezitasuna. Labur esan da, lehen zehozer esan da horretaz, bitarteko egoera batean gagoz. Alde batetik Europako herrialde zentralak, ipar erdiko Europakoak, eta beste alde batetik herrialde periferikoak. Ezaugarri batzutan erdiko Europatik hurbil gagoz, beste ezaugarrietan herrialde periferikoetatik. Bueno, alde batetik, esan dugun moduan, finantza sektoreak ez du piso handirik gure baliorantzian, daukon pisoa baino, edo behar duen baino gehiago. Industri sektoreak, lehen azaldu den moduan, mantendu egin du bere pisua, bere indarra, hori oso importantea da krisiari aurre egiteko orduan. Zorpetze publiko eta pribatua moderatua, hori beste batzuk egindako lanarekin konparatzen gara, baina kontuz lehen esan dugunarekin. Hau da, Espainian nolabait metatzen ari den zor publikoa gurea da bai, kontuta. Gure finantza sistema oroa sendoa da, eta ez dago hartu behar krisi finanziero baten gabozala, eta krisiaren jatorri arlo finanzieroan dagoela, hau prinsipioz gai funtzesko bat izan beharko ditzake krisien aurrean gure burua jokatzeko. Eta eraikuntzaren burbuila eukiko dugu, horregako burbuila bat, baina burbuila moderatua izan da Espainiarekin konparatzen dugu. Bueno, hemen dekozue barne produktu gordinaren banaketa, batez behar akusteko, baina ez dago denborarik numeroetan galtzeko. Hau bai oso importantea da, hau funtsezkoa da, krisiari aurre egiteko orduan, eskualdeetan eta estatuetan, zor pribatua oinarrizko referentzia da, leku guztietan. Politika batzuk edo beste batzuk diseinatzeko. Eta nahi ikusten dugu, zakit hortik ikusten da, baina kuadro honetan, Erkidego autonomoa, EAE eta Nafarroan gutxi gora bera, Eurogunearen bataz besteko mailan dago, eta Espainian askoz maila altuago. Gai hori klabea da krisiari aurre egiteko politika definitzeko orduan. Eta erakusteko zergatik gure politika diferenteak izan dira. Bueno, bestetik, nahiz eta moderatu izan eraikuntzaren krisialdia izan dugu, gure esportazioen erdia Espainiara doioz, eta beraz Espainia dituen arazoak indirektoki gureak bihurtzen dire bai. Eta, hau da, gure ustez importantena, gure liderrak eta gure estrategiak guztiz desbideratuta daude eta egon dira urte guzti hauetan. Hau klabea da, ze arazoak izan ez handiagoak edo txikiagoak, baina arazoei aurre egiteko gaitasunik ez badaukogu, arazoei larriagotzen dire modu nabarmena. Bueno, hau da, apur bat erakusteko zer gertatu den, jaitzierak eraikuntzan, jarritzen duela, esportazioekin, esan dugu, Espainia eta beste herrialdeen artekoa junda apur bat orekatzen, gutxi gorera, gura baduzue, frankismoaren amaieratik aurrera, Espainiara doiazen esportazioak eta beste herrialdetara doiazen, gutxi gorera orekatu ziren, 2000 urte inguruan, eta hortik aurrera, eta hori bat dator, Espainiaren burbuilarekin, ez da, proposio hori ez da modu nabarmenean aldatzen. Eta hori mantendu da gutxi gara krisiaren zeharrera. Hori aurrera begira gure politika enfokatzeko oso importante izan. Hau da, grafika horren jarraipena krisiaren zehar, baina ez dago denboraik horri azartzeko.
behin eta bez esaten ere esportazioak sustatzea garrantzia handiko kontua dela, porcentaiek ez dira asko aldatu krisialdiaren aurreko hamarkadan, esan du. Beste referente bat garrantzia handikoa dela, langabeziaren bilakaera. Hemen beste variabletan bezala, eta hori ez dugaztu behar hasierako referentzia moduan, gagoz, gure gozue, erdiko Europa eta herrialde periferikoen artean, gai honetan bebai, gagoz Europa, gure gozue, eta Espainiaren artean. Langabezian, gero eta txarrago gagoz, gagoz Espainian moduan, baina badakizue gero eta txarrago gagoz. Langabezi tasa hor labur biluta, zelan mugitu da krisialdiaren zehar, oso egoera larrian gagoz, eta Espainian txarrago egotia ez ditzak izan beharko konsolatzeko aukera. Hemen esaterik gara bitarteko egoera horretan egonda, gure politika publikoen paralizien gatik ziur asko, gero eta gehiago bildu garela herrialde periferikoen egoera. Variable diferentetan, industriaren krisialdian eta langabezian eta krisialdiaren eragina badakizue nun eta nola igarritan, batez be 2008tik aurrera nazioarteko salmenten jaitzieran, Espainiaren kontsumaren jaitzieran eta kredituaren murrizpean. Industri produkzioa mugitzen da, langabezia mugitzen da moduan, hori konzeptu kualitatiboetan geratuko gara. Murrizpenaren produkzioaren murrizpenaren ondoriak, batez be, langabeziaren askundea eta zergen bilketaren jaitzia, beraz arazoak sortu lehen ez zeuden arazoak arlo publikoan sortu dire bai. Espektatibak, printzipioz nazioarte mailako eskaren krisialdiak jarraituko duela. Europaren eta Mendebaldearen espektatiba nahiko epe luzera da behintzat mantentzea, krisialdia ez larregotzea, mantentzea dagoen maila produktiboa, eta Espainia jarraituko dagoela krisialdian ziurazki modu baten edo bestean 15 urte behintzat. Kreditu krisialdiaren jarraipena jarraituko dago, sorpetze maila Mendebalde osoan bardintzu dagoelako, eta hori da arazoren horren muina, eta Europako moneta batasuna hausteko arriskuan jarraitzen da. Euskal finantza sistema. Hasieran esan dugun moduan, printzipioz gure finantza sistema, hasieran kontatu dugun referentziak dik, gure sorpetze maila kontutan hartuta, gure finantza sistema nahiko osasuntzua egon estrukturalki Espainiaren sistemanekin kontuta. Horrak ez dago esan gure arazorik ez dagoen, eta dena dago dakizuenez gure bankuek, gure horrezke kutzek arazoak dituzte. Beste mailakoak, baina arazoak dituzte. Inbertsio oker batzuk egin dira, batez be Euskal Herritik kanpo, baina, gure ustez, klabe izan beharko zen asunto horretan politika publiko aktiboak eukitzea eta ez ditugu euki. Gauza bada, kompetentziak ez eukitzea, olimpiak ez eukitzea gure usue politika monetarioak definitzeko orduan, politika bankarioak, baina bai ditugu hainbeste arloak aukerekin, zerga politikak, eta aukera handiekin nolabait eragiteko gure egitura finanzieroekin. Are gehiago, ikusita aurrezki kutzek gure sistema finanzieroak eta kreditu kooperatibek eukiditu duten bizua. Eta beraz, aginte publikoak zuzenki eragiteko eukiduten bizua kontutan hartuta, nahiko zaila ulertzia gure sistema finanzieroekin gertatzen ari dena. Oda, Espainiatik neurri handi batean etorritutako arazoak barneratu ditugu, eta nolabait utzi dugu gure sistema finanziero gero eta gehiago okertu beharrezan dugu. Gure ustez, aurrera begira, orain arte egin diren politikatik aparte, garrantzia handikoa da, behintzat, kompetentzia egitura ez aldatu, finantz flujuen jarraipen bat martxan jartzea.
erakunde publikoek jarraipen hori egin behar dute, nahi ziurtatzeko, bat ez be, erakunde finanziaren helburu funtsezkoena, hau da, aurrezkia eta inbertsioaren arteko harremana, orekatua dagoela, proporzionala dagoela, eta ez dira ies egin behar ez duten flujoak. Hori dena kontrolpen mantentzea erakunde publikoen helburu funtsezko bat izan beharko litzake, eta gure ustez gure erakunde publikoek horretan jarri behar dira. Monetarena gutxiko dugura duzue elkarrizketarako edo galderetako. Luzera, teknologia. Klabea da, esan dugunean, principios egitura industrial zabala daukogula, lehen esan dabe bai, aldi berean daukogun arazo estruktural ikaragarri bai. Gure teknologia, maila ertaineko horrema dira, nolabait labur biltzeko, beraz gure teknologia maila ez da izan beharko litzakena gure egitura industriala mantendu ahal izateko. Gure kompetentziak gero eta gehiago dira lehen mailako herrialdeak, herrialde emergenteak beste aldetik, eta ez dugu inbertitu prestakuntzan, ez dugu inbertitu teknologian inbertitu behar genduen moduan. Eta horretan ibirik gabe bai gure burua neurri handi batean engainatzen. Zer gertatu da, etengabe ibirik gara urte guzti hauetan, alde batetik esanez, zelan hobetu garen. Bat ez behar, erabilidan referentziari funtsezkoena izan da, ikerkuntzan egindan inbertsioan. Eta hori neurtuta, gutxetik abiatzen ginen, horrelako kuadroak erabiltzen erakusteko, zelan aldatu da Euskal Herria edo elkargo autonomoa. Lehen baina askoz gehiago, jakina, lehen baina askoz gehiago, baina markismotik hartu, frankismo ezagoan egitura instituzionalik, gutxetik abiatzea, abiatuzkero askoz arrazago da, zeo zerretara ailegatzea. Baina horrelako kuadroak erabilida behin eta berriz, hemendik kanpora, erakusteko ze ondo egin ditugun gauzak. Baina, azten gara, behintzat, konparatzen beste herrialdekin eta gauzak ez dira horren ondo geratzen. Momentu baten gainditzen dugu Espainia, gero azten gara esaten, hori bai, Europaren bataz besteko referentzia gainditu dugu, nahi hori da bebai beste referentzia faltsu bat. Europa oso handia da, mota guztietako herrialde dagoz, eta Europaren bataz bestekoa gainditzea guretzat ez da ezertarako balio. Zer gertatzen da, azten bakara konparatzen eskualde industrializatu handiekin ikusten dugu askoz gehiago, horietako askoz gehiago inbertitzen dutela ikerkuntzan. Azpian ez da ikusten, baina elkargo autonomoaren referentzia enuko 2 inguru dago, hau da 2009ko kuadro bat, eta horrek ikusten duzuen barne produktu gordinaren arabera eguneko 4 baino gehiago inbertitzen dituzten eskualdeak, Europan zehar. Hemen zer gertatzen da, arazo estadistiko ikaragarri bat dugu Euskal Herrian edo elkargo autonomoan bat, zergatik, politikoki oso ondo geratzen alako, esan ez, lehenago, Espainia baino betoko estadistikek ez da zelan dago elkargo autonoma eta zelan dago Espainia. Espainian bertan be, eskualde industrialak, eskualde nekazaritzan, oinarritutako eskualdeak, turismoan oinarritutako eskualdean, eta konparatzea eurekin ez dago zentzu estadistikorik. Gauza bera gertatzen da, Europako beste estatuekin konparatzeko orduan. Politikoki zentzu bat honek, ikuspegi instituzional batetik, estatuak konparatzean, baina ikuspegi ekonomiko batetik ez dago zentzurik, edo konparatzen gara estatu txikiekin, edo izan gara estatu txikiekin eta eskualde industrialekin. Jakitiko benetan gauzak zelan egiten garen. Eta horrelako konparazioak egin ezkero, konturatzen gara, adibidez, teknologian gertatzen den moduan, ikusten dugu bai, zer gertatzen den prestakuntzan edo eskuntzan. Adikizu bai, eskuntzan zer gertatzen den. Onga, 20 urtez esan ez, zelako ondo gauden, zergatik, Espainia txarra dago. Besterik ez. Batean azten dira ateratzen Europa mailako estadistikak, hauzik bai, baina Espainia baina hobe, baina hor, azkenean gara, horrekin batera azkenean. Horrek erakusten du 6 puntu baino referentzia estadistikak egokiak erabiltzea, importantea da politika publikoak ondo enfokatzeko, jendea dinamizatzeko, gure gizartea ezin dugu dinamizatu, etengabe horrelako mesurak botatzen. Beste batzu izango dagoz. Kontua da, gure erronkan nun dagoz.
eta horren arabera gure politikak definitu eta jendea mobilizatu benetako erronken arabera. Bueno, gainera azken urteetan, behin eta berriz hitz egiten dugu ikerkuntzaz eta baina azkeneko urteetan be hasi gara proposio horiek neurri baten jaisten, igon barik jaisten. Bueno, epe luzera, gure ustez, gure benetan gure erronka funtsezkoena hor da. Gure industria definitzeko modu bakarra da salto jauzi teknologiko bat emotea. Ez da apur bat gehiago inbertitzea, apostu horiek beti dira epe ertain edo epe luzekoak, baina emon behar dire. Eta jauzi teknologiko bat behar dugu, benetan gure industria, eta azkenean gure egitura produktiba, gure gizartean bebai mantendu nahi dugu. Bueno, hori lehen komentatu da, bestela jauzi hori badugu egiten, lan kosteen arabera hasi beharko gara konpetitzen, hori argi dago. Eta hori oso zaila da, herrialde emergente duten indarra ikusita. Egoera ondo aztertzea, oroa, krisiari aurre egiteko funtsezkoa da. 4-5 urte hauetan, gure ustez, gure politika, gure arduradun politikek, bilen nahaztuten estatuaren egoera eta Euskal Herriaren. Ez dira egon politika propioak, estatutik zetozen referentzia batzutan onartu dire beste barik, aplikatu dire, adibidez sistema finanziaroa, aurrezki kuntza zalantzetan jarri ziren, inor jakin barik benetan zergatik, bakarrik estatuan errepikatzen zan behin eta horiz jarri behar ziren zalantzetan, zeudek zalantzatan jartzen badoi, bagur bai, puntu. Eta ez egon inolako eztabaida sozialik erakusteko zergatik bai eta zergatik ez. Hemendik kanpo, adibidez, herrialde askotan, Alemania adibidez aurrezko kutxek arazo estruktural batzuk dituzte, baina inori ez zaio urtik pasatu, aurrezko kutxak desagertu behar direla. Badekitelako, gizartearen etorkizunako, ekonomiaren etorkizunako funtsuzkoa direla. Eta duten arazoi aurrein jodi dautzi, baina ez dituzte akabatuko aurrezko kutxekin. Espainian bai, zergatik, argi dago, erakunde finanziero handien aldetik, estrategia horretik ondala, eta erakunde finanziero handi horiek kontrolatzen da partidu politikoak, komunikabideak, eta Espainian zehar salatu diren, konsignan, mezuak, aurrezki kutzen inguruan, hemen beste barik errepikatu ditugu. Aurrezki kutzen egoera guztiz diferentialean diferentziazalako, eta ez. Baina, hori arro sektore finanzieroa, hasi gara neurri batean desegituratzen behar barik. Baina sektore finanzieroan gertatu den moduan, beste politiketan bebai, egin dana izan da politika batzuk, beste barik onartu, beste batzuk kritikatu, edo onartu modu baten baietz, beste modu baten ezetz, baina ez dira egon beste politika batzuk. Ez da esan, horiek bat etorreko gara ez, baina horiek dira Espainiaren egoerako pentsatutako politika, beste gauza batzuetan aritu behar gara. Hemen, aipatzen ikara, egoera edo jarrera horien ondorio kaltegarriak zeintzuk dira. Nolabait, Euskal Herriatu ditugu, Espainiak sistema finanzieroan zeuzkan arazoak behar barik. Aurrezki kutxen eredua zalantzetan jarri dugu, jarri behar barik. Lan erreformaren dinamikarekin zorribatu gara, lan erreforma horren oinarria badakizunez dira kosteak murriztea. Eta kosteak murriztea Espainiaren helburu argi bat, sorpretzeari aurre egiteko. Beste estrategia batzuk dago, horrek pasatu dabe, badakizunez, barne devaluazioa da euren estrategia, eta beraz, kosteak murriztu gara dire, eta kosteak murrizteko modu bat lan erreforma. Gauza da horrekin bat etorria da ez, baina Espainian helburu argi bateko, euren sorpretzen maiari aurre egitea, baina ezkemen ez da sorpretzen. Beraz, zergatik, ez tabaido hori hemen agertzia, ez dako esankarik ez bururik. Kontu publikoen horrekatzarekin obseskatu gara, horrek bere garrantzia deko jakina, baina hori arazo, funtsezko arazo bada, oinarrizko krisiari aurre egiteko oinarrizko arazoa kontu publikoak izan diren lekuetan. Adibidez, Grezian edo Italian, hemen ez. Hemen arazoak kontu publikoan sortu dire krisiaren ondorioz. Arazoak ditugu egitura produktiboa, eta zer egiten da gure arduradun baina publiko. Horretaz hitz egin. Ez da besterik aipatzen. Gastu publiko eta zergak. Eta horrekin zer egiten dugu. Eta horren arabera ez da baitatu. Baina, hori egin behar da, baina importantena astuta. Zergatik, azkenian, kopiatzen ari gara,
kopiatzen ari garelako Espainian gauzatzen ari diren eztabaidak eta gauzatzen ari den dinamika. Eta batez be, txarrena da, gure benetako erronkak bigarren mailan guztien ari garela. Egoera ondo aztertu eta benetako erronkak, lehen esan dugu moduan, batez be prestakuntza eta teknologia aurre egin behar dugu. Eta horrek eskatzen dugu alde batetik ondo aztertzea aurrekontu politikoetatik zer egin behar dugu, aurrekin lotuta, eta bestetik ze aldak eta zer reforma strukturalek egin behar diren aurrekontu. Amaitzen ari da denpora, orduan bizkor batzuko. Hemen marrazki baten deko zuen lehen komentatu dugu. Beste gauza da politikoki zer gertatzen da, baina ekonomikoki Europa jatitzen ari da. Europa erdialdean edo iparraldean batez be zergatik. Herrialde zentralek pensatzen dabe, uste dabe, euren maila teknologikoarekin gai izango direla herrialde emergenten enrokari aurre egiteko. Baina uste dabe, herrialde periferikoek ez direla gai izango. Orduan zer gertatu da. Banatzen dira batez be oso bizkor Siria kuña bat saltzen delako herrialde emergenten kuña. Eta hor, gugadoz erdian. Eta horrek zer esan gura dago, bi okera dauzala, edo salto bat, maila teknologikoan goruntza, edo salto bat beruntza. Eta zer espektatiba ditugu, beruntza batia. Zergatik, hori oso dutu dagoako politika publikoekin. Eta politika publikoa aktiboak ez badago, salto hori goruntza emateko, beruntza emango dugu, ziur. Eta industrian gertatzen edan guztia, horren ondorioa da. Ze benetan horrez izaten da, teknologia indartzea, ikerkuntza, eta epe-luzeko kontua da. Oso persona ezaguna, Euskal Herrian, idatzi zuen. Teknologiak ez gaitaterako krisianetik hori epe-luzeko kontua dalako. Baina, zer da epe-luzean? Batzuetan esaten da, teknologian egiten dira inbertsioak, ondorioak ateratzen dira, ateratzen da bezala, 3-5 urtera. Baina, epe-luzea pasatu zaigu ja. 2007an hasi izan krisialdia, eta inbertsi urte dago horrela. Horre, esfortzu bat egitea, ez dugu igarriko horren ondorioa datorren urtira, baina egin behar da lehen bailen, hori lehen bailen, etekinak lehen bailen ateratzeko. Hezkuntza ere bai, horrekin batera, horrez etera inaz, kontu zibilak dugula, momentu oso klabean gauzalako, estatu eredua eta Europaren eredua politikoki zalantzetan egonen leikelako urrengo urtetan, eta hori klabea izan leikelako, eure egunia bai zalantzetan egon leikelako, eta hori da importanten. Azkenean horri guztiari aurre egiteko, lidergo politiko, batzuk zaten ari kontsentsu edo lidergo lortuliken modu diferentetan. Asko aipatzen da, igual elkargo autonomoan norbiteko lidergo bat egon zan momentu baten PNV-ren aldetik, igual oso erraz eukizu zuelako lidergo hori mantentzea erakunde publikoetan. Orain beste modu baten eratu beharko litzake, baina lidergo bat behar da, lidergo politiko edo publiko.